Diagnostiko berri baterako gakoak. Munduan 7.000 hizkuntza inguru daude UNESCOren arabera. Gaur egun, 2 astean behin hizkuntza bat desagertzen da, eta mende honen amaierarako hizkuntzen erdia galduko dela aurre ikusten da. Hori ote da euskararen etorkizuna. Desagertzea? Ez altzegoen bai inoiz baino euskaldun gehiago. Zenbaterainokoa da egoeraren larritasuna? Euskararen egoeraz jabetzeko, bidaia labur bat proposatuko dizugu bideo sail honekin. Euskararen galera eta biziberritzea ikusiko ditugu. Baita gaur egungo geldialdi egoera ere. Geldialdia? Bai, geldialdia. Hobe dugu diagnosi egokia egin eta gauzak diren bezala begiratu, ilusio faltsuekin sendabide desegokiak ezartzen aritzea baino. Euskararen egoerari buruzko ikuspegi berria eskaini digu Iñaki Jurrebaso ikerlariak. Gako nagusiak ikusiko ditugu bideo sail honetan. Esaterako, begiak ireki dizkigu hizkuntza gaitasuna bezalako kontzeptuekin. Euskaldunak izan arren, herritar asko ez dira gai euskaraz lasai aritzeko. Ez dira gai erdaraz bezain trebe eta eroso euskaraz hitz egiteko. Hizkuntza gaitasuna esaten zaio horri, eta horretan ez gabiltza oso indartsu. Euskararen aldeko atxikimendua eta jarrera aldiz oso positiboa da euskaldunen artean. Esan daiteke, horri esker egin duela euskarak aurrera urte askoan. Atxikimendu hori ordea ez da nahikoa. Atxikimenduak bakarrik, besterik gabe, ez du ekarriko euskara indartzea. Euskal Herria izanik euskarak duen lurralde bakarra, esan daiteke oraindik orain Euskal Herrian bizitzeak erdaldundu egiten duela. Korrontearen kontra aritu behar dugu euskaldunok. Goitik behera datorren eskailera mekanikoan, kontrako norabidean igotzen saiatu behar dugu, etengabe. Nola iritsi gara egoera honetara? Azken mendeko euskararen historia. Gainbehera, indarberritzea eta geldotze aroa. Zein izan da euskararen bilakaera azken mendean? Galdera horri erantzuten hasteko aurrek etxean jaso duten hizkuntza aztertuko dugu. Eta gero eta gehiagok ala gutxiagok jaso duten euskara, zer diote datuek? 20. mendean euskara indarra galtzen joan da Euskal Herriko etxeetan. Zergatik? 2 arrazoi nagusi daude. Batetik, beste herrialdeetatik gurera etorritako milaka lagunen eraginagatik. Bestetik, mendetako zapalketaren eta bazterketaren ondorioz, familia euskaldun askok seme-alabei euskara ez erakustea erabaki izanagatik. Galera fase horretan, bada salbuespen aldi bat, gerra aurrean. Pizkundea, gerra aurreko mugimendu abertzaleak eta euskaltzaleak eraginda, galera prozesua eten egintzen. Baina Espainiar faxistek 1936ko gerra irabazteak atzerakada argia ekarri zuen. Euskaltzaleak fusilatu eta hil egin zituzten. Euskararen aldeko erakundeak legez kanporatu, eta euskaldunen aurkako isunak, debekuak eta jazarpenak areagotu. Esta es una escuela española. Aquí solo se habla español. El vasco está prohibido porque vosotros sois españoles. ¡Vascos! ¡Españoles! ¡Vascos! Urte askoan, frankismoak galera handia ekarri zion euskarari. Euskara galbidera zeraman joera hori errotik aldatu zen 1960ko hamarraldian. Euskara batua, ikastolak, gaueskolak, euskal kantagintza berria eta beste ekimen asko sortzen eta edatzen joan ziren. Horrekin batera, gurasoek etxean gero eta gehiago aukeratu zuten euskara. Baita euskaldunak ez ziren guraso askok ere, seme-alabak euskarazko eskola ereduetan matrikulatu zituzten. Indarberritze fase horrek 20. mendea bukatu arte jarraitu zuen. Hasieran, frankismo garaian, ekimen herrikoien bultzadari esker. Eta gero, 80ko hamarkadatik aurrera, baita erakunde autonomikoen laguntzarekin ere. Indarberritze aroa sendo garatu zen 20. mendeak iraun bitartean, baina moteltzen hasi zen 21. mendean sartzearekin batera. Azken 20 urteetako datuetan ikus daiteke, 1960tik aurrera izandako hobekuntza edo hazkundea moteltzen ari dela, eta zenbait arlotan atzera egiten hasia dagoela. Zertan gara ba? Indarberritzea gelditu eginda, eta ez aurrera ez atzera gaude azken urteetan, bidegurutzean. Hizkuntza gaitasuna. 12 lagunetik batek egiten du errazago euskaraz. Euskaldun denak ez gara berdinak hizkuntza gaitasunari dagokionez.
justu samar aritzen dira batzuk, eta beste batzuk aldiz, erraz asko. Herritar bakoitzaren hizkuntza gaitasuna determinantea izango da euskara ala erdara erabiltzerako garaian. Hizkuntza gaitasunari erreparatzen badiogu, datuak argiak dira. 3 lagunetik 2 ez dakite euskaraz. 16 urtetik gorako herritarren artean, 70% ez daki euskaraz hitz egiten. Erdaldun hutsak dira. Kontrakorik aldiz, ia ez da gertatzen. Apenas dago euskaldun hutsik gaztelaniaz edo frantsesez hitz egiteko gai ez denik. Ez dira 100% ere iristen. Hutsaren hurrengoa dira, erdaldun multzo handiaren parean. Beraz, euskaraz 10 hiztunetatik 3 dakite, baina ia guztiak elebidunak dira. Euskara eta gaztelania edota euskara eta frantsesa erabiltzeko gai dira. Elebidun horien artean gainera, gehiago dira erdaraz errazago egiten dutenak, euskaraz errazago aritzen direnak baino. Gaitasunean hortaz, handia da desoreka. Herritar guztiak kontuan hartuta, 12 lagunetik bakarra ari da errazago euskaraz. Euskal herritarren 8%. 210.000 hiztun guztira. Horiek dira egunero euskara erabiltzeko joera handiena dutenak. Baina horien aurrean, 10 aldiz gehiago dira euskaraz baino errazago egiten dutenak erdaraz. Eta hauen arteko gehienek gainera, erdaraz bakarrik dakite. Nahita ere ezin dute egin euskaraz. Hizkuntza gaitasunari begiratuta beraz, oso ahul dago euskara. Kontua da, azken 30 urteotan, asko hazi dela elebidunen multzoa, baina ez da handitu euskaraz errazago egiten dutenen kopurua. Horrek, eragin zuzena du erabileran. Hizkuntza gaitasunak zerikusi estua baitu hizkuntza bat ala bestea erabiltzearekin. Erabilera. Asko erabiltzen da euskara, dagoen gaitasunerako. Euskararen eta erdaren erabilera aztertuzkero, Euskal Herriko kaleetan entzundako 8 elkarrizketetatik bakarra da euskaraz, gainerako 7 erdaraz dira. Euskaraz dakiten herritarrak 130 dira, baina erabilera askoz ere txikiagoa da. 13 erabiltzen du euskara, erdara baino gehiago. Euskaraz dakiten herritarrek askotan ez dute euskaraz egiten. Zergatik? Hasteko, askotan ezin dutelako euskaraz egin. Mintzakideek euskaraz ez dakitelako. Batez beste, horrelako egoeretan topatzen gara gaur egun euskaldunak 3 egoeretatik batean. Horrez gain, euskaldun askok erdarara jotzen dute, ez direlako euskaraz erraz aritzeko gai. Nahikoa euskara ez dakitelako. Hau da, hiztun elebidunek hizkuntza batean edo bestean aritzeko duten erraztasuna, giltzarria da hizkuntza baten eta bestearen erabilera ulertzeko. Norberak errazago egiten duen hizkuntzara jotzea izaten da arruntena, eta ondorioz, euskaldunen jardunaren zati handi bat erdaraz da. Askotan entzun dugu. Euskararen ezagutza handitu da, baina euskaldunok ez dugu erabiltzen. Orain ikusiko dugu uste hau erdia ustela dela. Egia bestelakoa da. Euskaraz errazago egiten duten euskaldunek, ia era bat egiten dute euskaraz horretarako aukera duten bakoitzean. Horien ondoan gainera, deigarria da erdaraz euskaraz baino errazago egiten duten elebidunen portaera. Hauek ere, gehiago jotzen dute errazago egiten duten hizkuntzara, erdarara. Baina euskaraz aritzeko aukera duten egoeretan, askok euskarari heltzeko hautua egiten dute, erdaraz hobeto aritzen diren arren. Euskararen erabilera ondorioz, dezente handiagoa da, hiztun gaituen kopuruak eman zezakeena baino. 2 hitzetan esan da, dagoen gaitasunerako, euskara asko erabiltzen da gaur egun. Gaitasunak berez ekarriko lukeena baino handiagoa da erabilera. Atxikimendua. Euskararekiko jarrera positiboa daukagu euskaldunok. Euskaldunok eta euskal herritar askok lotura estua eta atxikimendu handia dugu euskararekiko. Jarrera positiboa dugula erakusten dute ikerketek. Ikerketek bakarrik ez. Historia hurbilak ere erakusten digu hizkuntzarekiko lotura berezia dutela euskal herritarrek. Beste hizkuntza gutxiagotu gehienetan baino, mugimendu indartsuagoa garatu izan da gurean hizkuntzaren alde. 100 ekimen sortu dira, eta egiten dira euskararen alde. Eskolak, euskaltegiak, aldizkariak, egunkariak, irratiak, kulturtaldeak. Egitasmoak eta egiturak sortzeaz gain, euskararen aldeko aldarrikapen eta ospakizunek erantzun eta atxikimendu handia dute baita ere. Ikusi besterik ez dago, milaka eta milaka euskal herritar nola hunkitzen diren korrika pasatzen ikusten dutenean. Euskal Herritik kanpoko herritarrak
harri eta zur gelditzen dira korrika ezagutzerakoan. Haze erokeria. 10 egun eta gau, euri eta elur, etenik gabe 10 mila herritar, korrika, milaka kilometrotan euskararen aldeko mezua daraman lekukoa eskuz esku pasatzen. Herri berezia gurea, hizkuntzari oso lotua. Euskararen aldeko jarrera horrek eragina du gero hiztunen erabakietan eta hiztun asko dira berez erdaraz errazago egin arren euskara erabiltzen dutenak. Belaunaldi berriei euskara transmititzeko orduan ere argi ikusten da. Erdaraz errazago hitz egiten duten herritar askok adibidez, arreta berezia izaten dute seme-alabekin euskaraz egiteko. Euren bizitzaren beste alor askotan ez bezala, euskaraz egiten diete aurrei. Herritar askoren euskararen aldeko jarrera hauxe da euskarak duen indargunerik nagusiena. Hizkuntza bilakaera. Indartsuagoa da erdalduntzea, euskalduntzea baino. Pertsona baten bizitzan aldaketa linguistiko esanguratsuak gerta daitezke. Txikitan ikasitako hizkuntza ahaztu dezakegu. Beste hizkuntza batzuk ikasi, edo lehenago erabiltzen ezkenuen bat erabili nagusiki. Pertsona bakoitzak bere ibilbidea egiten du jakina. Baina gizarte batean, ibilbide horiek gehiago alde batera edo bestera gertatzen diren jakiteak hizkuntza bakoitzaren indarraren berri emango digu. Ze hizkuntza gailentzen da hiztunen artean? Nola aldatzen dira bizitzan zehar Euskal Herriko hiztunen joera linguistikoak? Etxean euskara jaso zutenen multzoa hartzen badugu, ia guztiek ikasi dute eta erabiltzen dute beste hizkuntza bat. Gaztelania Hego Euskal Herrian eta frantsesa iparraldean. Hiztun horietako gehienek gainera, 53%k galdu egin dute euskarazko nagusitasuna. Eta gaur egun, ez dira errazago aritzen euskaraz erdaraz baino. Hizkuntzaren erabilera ere norabide horretan aldatzen da. Etxean euskara jaso zuten hiztun askok erdara erabiltzen dute gaur egun. Alderantzizko joera ordea apalagoa da. Badira, bai, etxean erdara jaso, gero euskaldundu eta gaur egun etxean euskara erabiltzen dutenak. Bai, baina salbuespenak dira. Gehienek ez dute euskaraz ikasi eta hutsaren urrena dira beraien jatorrizko hizkuntzaren nagusitasuna galdu dutenak. Bistan da, hauek ez dute euskara askorik erabiltzen. Laburbilduz, hizkuntza ekosistemak euskara higatu eta galarazi die etxean euskara jaso zuten askori. Etxean erdara jaso zutenen artean ordea, urriagoak dira aldaketak. Erdaraz jarraitzen dute gehienek. Horrek erakusten du, euskal komunitatearen ahultasuna eta erdal komunitateen indarra zenbatekoa den. Galeraren arrazoiak, botere egiturek euskara ahultzen dute. Euskalduntzea eta erdalduntzea, bi prozesu kontrajarri, baina ez indar berekoak. Indartsuagoak dira, erdalduntzea bultzatzen duten faktoreak. Zergatik? Batetik, egoera soziolinguistikoaren eraginagatik. Hiztun gehienak erdaldunak dira. Ez da ia euskaldun elebakarrik gelditzen. Elebidunen artean, gehienek erdaraz errazago hitz egiten dute, eta hiztun gehienak erdara nagusi den eremuetan bizi dira. Inertzia handiak daude euskaldunak erdalduntzea eragiten dutenak, eta aldiz, apenas dago joerarik erdaldunak euskalduntzera bultzatzen duenik. Euskararen ahultasun orokorrak berarekin dakar galera prozesuak nagusitzea. Bestetik, botere egiturak daude, eta hauek ere erdalduntzea indartzen dute. Euskararen aldeko politikek euskalduntzearen alde eginarren zenbait lurraldetan, oro har, erdaren nagusitasuna nabarmena da lurralde osoan. Euskara ez da ofiziala Euskal Herriko lurraldearen erdian, eta ofiziala den lurraldean ere, bigarren mailako hizkuntza da gaztelaniaren atzean. Gaztelaniak eta frantsesak estatuak dituzte atzetik. Euskarak ez. Lan merkatuan ere, gaztelania eta frantsesa ezinbesteko hizkuntzak dira ia kasu guztietan. Euskara batzuetan bakarrik. Hedabideetan, pantailetan eta kultur kontsumoan ere, asko handiagoa da erdarazko eskaintza. Guzti honek eragiten du erdalduntze prozesuak indartzea eta euskalduntze prozesuak trabatzea. Egoera hau erraz irudikatu daiteke eskailera mekanikoen metaforarekin. Euskal Herriko toki gehienetan euskaraz bizitzen alegintzea kontrako norabidean aritzea da. Euskaraz ez dakiena, euskaraz ikasten eta bizitzen ahalegintzea, beheranzko eskilara mekanikoetan igotzen ahalegintzea bezalako ariketa da. Nekagarria. Oso nekagarria.
gora igotzeko ahalegin handia egin beharra dago. Geldiri geldituzkero, korronteak behera eramango zaitu. Egitura soziopolitiko eta linguistikoak gogor egiten du erdalduntzearen alde. Indar handiz, horrek berarekin dakar euskara sozialki ahultzeko joera eta euskaldunen jarrera aktiboagatik ezpalitz, berez etorriko litzateke euskara galtzea. Belaunaldi berriak, gurasoak baino euskaldunago datoz haurrak. Ahalegin handia egin du herri honek euskalduntzearen alde, eta bereziki haurrak euskaldun hazteko. Bai etxean eta baita eskolan ere. Belaunaldi berriekiko ahalegin hau berezia da gurean. Hizkuntza askok honetantxe dute arazoa etorkizunera begira. Gurasoek hizkuntza menderatzailea transmititzen diete ondorengoei bertakoa baztertuta. Eta jakina, belaunaldi berriek hizkuntza ikasten eta erabiltzen ez badute, honek ez dauka etorkizunik. Gurean ere indar handiz ezagutu dugu joera hori. Euskaldun batzuk seme-alabei erdara erakusten zieten garaiak ez dira hain urrunak. Izan ere, zertarako erakutsi seme-alabei euskara? Sufritzeko besterik balio ez zuen bazterreko hizkuntza hori. Egoera hori arrunta zen adibidez 20. mende hasieran edo erdialdean. Lan bila, gune urbano eta industrialagoetara jotzen zuten euskaldunen artean bereziki. Duela 50 urtetik hona ordea, guraso euskaldun gehienek ahalegina egiten dute seme-alabak euskaldun hazteko. Gainera, euskaldunak ez diren guraso asko ere saiatzen dira seme-alabak euskalduntzen irakaskuntzan eredu euskaldunak aukeratuz. Datu guztiak bat datoz horretan. Belaunaldi berriekin euskaraz aritzeko ahalegin berezia egiten dute euskaldun askok eta askok. Orokorrean beraz, gaur egungo haurrek euskara gehiago jasotzen dute etxean eta eskolan gurasoek jaso zutena baino. Gurasoak baino euskaldunago datoz haurrak. Euskaraz gehiago aritzen dira haur eta gazteak gaur egun, zaharrak baino. Ezaugarri hau ere indargunea dugu euskararen aldeko jarrerarekin batera. Eta ezaugarri honek ere ezberdin egiten gaitu nazioarteko hizkuntza gutxitu gehienen aurrean. Azken hamarkadetako euskalduntze ahaleginaren emaitza esanguratsuenetakoa dugu hori, esanguratsuena ezpada. Lurraldea eta nagusitasuna. Testu inguruak ez dira neutroak. Soziolinguistikoki oso ezberdinak diren lurraldeetan bizi dugu euskara. Euskarak pisu oso txikia duen herriak daude, eta baita bizitzaren alor batzuetan sikiera euskara nagusi den herriak ere. Euskara nagusi duten auzo, herri eta eskualdeei arnasgune deitzen diegu. Bertako etxeetan eta kaleetan euskara entzuten da erdara baino gehiago, eta bertako hiztun gehienek euskaraz erdaraz baino errazago egiten dute. Herri edo auzo batean nagusi den hizkuntzak zeharo baldintzatzen du bertako dinamika soziolinguistikoa. Adibidez, ez euskaraz, ez gaztelaniaz ez dakien familia saharar edo alemaniar bat heltzen da Azpeitira, Ondarroara edo Arantzara. Hau da, euskararen arnasgune batera. Gaur egungo baldintzetan, ingurune euskaldunak eraginda, familia horretan jaiotako haur batek, normalean, euskaraz gaztelaniaz baino errazago egingo du 12 urteak betetzerako, eta erabili ere, gehiago erabiliko du euskara. Familia hori bera, Bilbo, Gasteiz edo Iruñera joan izan balitz bizitzera ordea, haurrak gaztelaniaz gehiago eta errazago egingo luke adin horretan. Testu inguruak ez dira neutroak, ingurune batzuk euskararen alde bultzatzen dute, eta beste batzuk erdararen alde. Bestela esan da, arnasguneetan euskaraz bizitzea, norabide berean doazen eskailera mekanikoetan gora egitea bezalakoa da. Erdara nagusi den eremuetan euskaraz bizi nahi izatea aldiz, kontrako norabidean datozen eskaileretan gora egiten saiatzea bezalakoa. Indar handia egin behar da eskailerak dakarren kontrako norabidea berdintzeko, eta are handiagoa eskaileran gora egiteko. Kontua da testu ingurua oso kontrakoa dugula. 10 euskal hiztunetatik 9 erdara nagusi den udalerrietan bizi dira. Eskailera mekanikoak kontrara dituzten herrietan. Herritarren 4% besterik ez da arnasguneetan bizi dena. Eskailera norabide egokian doan udalerrietan. Euskararen egoera negatiboki baldintzatzen duen funtsezko faktorea da lurralde mailan euskarak duen ahultasuna. Euskara nagusi duten udalerriek oso pisu txikia dute osotasunarekiko. 10 biztanletik 9 inguruneak erdalduntzen duen tokian bizi da. Arnasguneen garrantzia. Euskara arnasgunerik gabe geratzeko bidean doa. Euskara nagusi den udalerrietan edo euskara erdara parekoa azaltzen zaizkigunetan, euskal biztanleen 10tik 1 bakarrik bizi bada ere, udalerri hauetan bizi da euskara sarri erabiltzen duen hiztun multzorik handiena.
Nolabait esateko, gaur egiten den euskara guztiaren zati handi bat, 5 2 inguru, udalerri euskaldun horietan egiten da. Gainera, bertako hiztunek eragin handia dute erdara nagusi den eremuen euskalduntzean ere. Euskara indartsuago dagoen lurralde eremu horrek berebiziko garrantzia du euskararen biziraupenerako eta garapenerako. Bilakaera datuak ordea, kezkatzeko modukoak dira. Euskara nagusi den eremua txikitzen eta ahultzen ari da. Eta gainbeherak ez du etenik. 20. mendearen hasieran, arnasguneen eremu sendoa zuen euskarak. Gipuzkoa, Baxe Nafarroa eta Zuberoa osoak, Lapurdi ia osoa, Bizkaiko ekialdea, Nafarroako iparraldea eta Arabako Aramaio inguruak biltzen zituen, tartean uharte urbano erdaldunagoak izan arren. Eremu horretako hiztun ia denak euskaldunak ziren. Euskaraz modu naturalean eta erraz egiten zuten, eta elebakarrak ere asko ziren. Lurralde horretan, euskarak betetzen zituen hurbileko funtzio sozial nagusiak, bai etxean, bai lagun artean eta baita kalean ere. 20. mendean zehar ordea, usten edo erdalduntzen joan ziren eremu zabal horretako herri gehienak, bereziki frankismo garaian. Gaur egun berriz, udalerri sakabanatu eta isolatu xamarrak dira gelditzen diren arnasguneak. Azken 20 urteotan gainera, areagotu eginda atzerakada. Zentsuetako datuei erreparatuta, galerak abiadura berean jarraituzkero, hurrengo bizpahiru hamarkadetan desagertu egingo dira arnasguneak. Horrek, ahuldu egingo luke euskararen herria, eta eragin nabarmena izango luke euskararen biziberritzean. Arnasgunerik gabe, gu baino nabarmen ahulago dauden hizkuntzen egoerara gerturatuko ginateke. Irlandan, Bretainian edo Oksitanian bezala. Euskara nagusi den lurraldea zabaltzea eta indartzea lortuko bagenu berriz, beste sendotasun bat emango lioke horrek euskararen herriari. Etorkizunari begira. Olatu berri baten beharra du euskarak. Gaur egun, nola laburtu hitz gutxitan euskarak bizi duen egoera? Hegoaldean gaztelania baino asko zaulago eta iparraldean frantsesa baino asko zaulago dago. Minorizazio gorrian dago euskara. Bai gaitasunean, bai erabileran, bai transmisioan, bai hizkuntza bilakaeran eta baita lurralde nagusitasunean ere. Askoz gertuago gaude hizkuntza heriotza egoera batetik, euren lurraldean nagusi diren hizkuntzen egoeratik baino, eta baita elebitasun parekide baten egoera batetik baino. Minorizazio gorri horrek berarekin dakar ahultasun horretan sakontzen jarraitzeko joera. Argi dago, esku hartu ezean, euskararen aldeko politika sendori gabe eta euskaltzale kontzienteen bultzadari gabe, euskarak ahultzera joko du. Hiltzorian dauden hizkuntzen egoerara geroz eta gehiago gerturatuz. Aurrera egiteko gainera, ez dugu euskara defendatuko duen estatu propiorik. Eta egungo botere harremanek ere, ez dute hizkuntzak benetan beharko lukeen indarberritze sendorantzera egiten. Hori guztia gutxi balitz, nazioarteko joera teknologiko kulturalek eta demografia arloan gertatu aldiren joerek, ez dituzte gauzak erraztuko. Ez dugu panorama erraz-erraza beraz. Indargune aipagarriak ere baditugu ordea. Euskal herritarrek euskararekiko duten atxikimendua handia da. Hiztunen multzo handi batek bihotz-bihotzetik bizi du hizkuntza. Eta barruko indar horrek eraginda, erabilera gaitasunaren arabera beharko lukeena baino handiagoa da. Horrekin batera, ahalegin handia egiten da belaunaldi berriak euskaldunago hazi daitezen. Ezaugarri horiek positiboak dira. Azken 60 urteotan egindako lan handiak fruituak eman ditu. Ez gara hasi berriak hizkuntzaren aldeko lanean, ez horixe. Euskal Herriak jakin izan du euskalduntzearen aldeko olatu handiak eragiten. Baita testu inguru zailenetan ere, hizkuntzaren aldeko indarrak bilduz eta antolatuz. Horixe bera da 21. mendeko euskaldunok dugun erronka, mendeetako katea etetea nahi ezpadugu behintzat. Egoeraren larritasunaz jabetzea, eta euskara gure lehentasun pertsonal, sozial eta politikoetara ekarriko duen olatua eratzea. Olatu euskaltzale berria eta sendoa. Guztioi dagokigu olatu berri hori osatzea eta indartzea.